Laster, beteko da urte bete, kontseilua osatzen dugun Euskalgintzako eragileok adierazi genuela Euskara larrialdi linguistikoan dagoela. Azaldu genuen asko eta agerikoak direla azken hamarkadetako susperraldi aroa eten denaren zantzuak. 2023an argitaratutako 7. inkesta soziolinguistikoak adibidez, erakusten du Ipar Euskal Herrian hiztun kopuru erlatiboa jaisten ari dela oraindik. Edo Nafarroan 10 ikasletik 6 ez duela bere eskola bizitzan euskararekin inolako harremanik. Euskararen aldeko hizkuntza politika sendoenak egiteko aukera izan den Euskal Autonomi Erkidegoan ere, gune euskaldunenetan atzera egiten ari da euskararen erabilera. Eta autonomi erkidegokoa ez ezik, Euskal Herri osoko joera da gero eta gutxiago direla euskaraz erdaretan baino errazago egiten duten hiztunak. Zifretara etorrita, hiztunen 17,5 baino ez dira egunerokoan euskara erdarak baino gehiago erabiltzen dutenak. Eta ikerketek erakutsi digute, euskara erabiltzeko posibilitate murritza dela askotan, erabilera handitzeko muga nagusietakoa. Zoritxarrez, larrialdian gaudela esateko arrazoiak areagotu egin zaizkigu urtebete honetan. Joan den uztailean aurkeztu zuen UEMak, Udalerri Euskaldunen mankomunitateak, SIADEKok bere enkarguz egindako proiekzio demolinguistikoa. Eta hizkuntza politiketan aldaketa handi bat gertatu ezean, beltza da panorama. Proiekzio horren arabera, 2026an, 11 urte barru, Euskal Herrian ez da arnasgune beterik geratuko. Hau da, euskararen erabilera 80%tik gorakoa den herririk. Eta arnasgune erasanak ere, erabilera 60-80ko izaten da arnasgune erasanetan, desagertze bidean egongo dira. Bestera batera esan da, biztanleen 0,2 besterik ez da biziko eremu horietan. Orokorrean, arnasgunetan hiztunen 7,2 bizi ziren 1981an. 2,9 ziren 2021an. Eta, esan bezala, eskuhartze sendorik gertatu ezean, 0,2 izan daitezke 2026an. Horrela, proiekzioa betez gero, historian lehen aldiz, sozialki nagusi den ia lurralde eremurik gabe geldituko da euskara. Horri guztiari erantsi behar zaio, azken hamarkadetako joera izan bada hezkuntzaren bidez ezagutzari dagokionean hiztunak irabaztea, Nafarroa galeran sartzear dela berriro. Euskaldunak 12,1 ziren 2001an, 14,9 2021an, eta proiekzioa betetzen bada, 11,8 izango dira 2026an, 3ko galera baten arriskuan gaude. Laburbilduz, azken hamarkadetako suspertze aroa amaitu eta atzeraldiaren arriskua handia da. Hau da, etorkizuna dago jokoan. Hone guztiak, azken buruan, euskararen eta euskal hiztun komunitatearen minorizazio egoeraren berri ematen digu. Egiturazko arazo baten berri. Arestian agerturiko kopuru eta joerak ulertzeko ezin baita ahaztu, euskara ofiziala bere lurraldearen zati batean baino ez dela. Araba, Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroako zati batean. Aldiz, Nafarroa gehienean eta Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoan, Ipar Euskal Herrian, ez du ofizialtasunik. Hau da, gutxieneko nor izatearen aitortzarik eta horren bestez, hizkuntza politikak segurtasunez eta iraunkorki egiteko aukerarik. Era berean,
azken bolada jadanik luzean, oldarraldi judizial, politiko eta mediatikoa gertatzen ari da Araba, Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroan euskaldun izendatutako eremuan. Koofizialtasuna zalantzan jarriz. Minorizazioa gainditzeko behar diren hizkuntza politikako neurriak eraisten ari dira. Desofizializazio prozesu betean gaude. Larritzeko osagai guztiak ditugu beraz. Esan bezala, etorkizuna jokoan da. Baina gaur, itxaropen mezu bat ekartzera gatoz gu ona. Iazko Euskararen egunean, azaldu genuen Euskalgintzaren Kontseiluak bere gain hartzen zuela larrialdia, indarraldi bihurtzeko aleginaren konpromisoa. Horretan ari gara. Eta bide horretan, ekarpen handi bat da orain bi aste, irailaren 26an egin genuena. 110 gora eragile sozialekin osatutako batu zaldatu dinamikaren ildotik, proposatutako euskararen gaineko itun soziopolitiko berrirako eskaintza ekarpen handi bat da. Adostasun sozial zabalez euskarari etorkizuna emango dion hizkuntza politika baterako oinarriak proposatzeko gai izan baikara. Urrengo urratsa, urrengo konpromisoa, adostasun hori zabaltzea da. Eta bide horretan, ezinbestekoa da, euskara kinka larrian izan den beste momentu batzuetan bezala, berriro ere euskaltzaletasunaren giharra indartzea. Izan ere, euskarak eta euskal hiztun komunitateak izan ditu lehenago ere larrialdi gorriko uneak, behin betiko itzaltzeko arrisku momentuak. Eta euskaltzaleen eskutik etorri da aldi bakoitzean pizkundea. Milaka euskaltzaleren bulkada erabaki eta ekimenetik. Eta batipat, milaka euskaltzale horiek une kritikoetan elkarrekin aritzeko eta egiteko izan duten gaitasunagatik. Argi dago, euskaltzaleon garaia da, biltzekoa, elkarrekin arnasa hartzekoa. Hain zuzen ere, gaur zabaldu nahi dugun itxaropen mezuaren parte da, orain egitera goazen gonbidapena. Herritar guztiei egiten diegun gonbidapena, euskaltzale guztiei egiten diegun gonbidapena. Datorren abenduaren 27an, Bilbao Arena, Miribillako kirolgunea, euskaltzaletasunaren bilgune handi bihurtzekoa. Etorkizuna jokoan den honetan ezinbestekoa da guztiok dagokigun erantzunkizuna geure egitea. Euskararen normalizazio eta biziberritzearen aldeko indar berri bat sortzea. Horretarako lehen gune bihurtu nahi dugu abenduaren 27ko ekitaldia. Euskarak, hizkuntza guztiek bezala, etorkizunik izango badu unibertso bat behar du. Zentzua emango dion irudi eta erreferentzia mundu bat. Eta unibertso hori kultura da. Euskarazko kultura. Zailtasun gehigarriak erantsiko dietela jakinarren, euskaraz sortzen duten kulturgileek eskaintzen diguten unibertsoa. Beraz, ekitaldi hori, Miribillakoa, euskaltzaleon giharra indartzera datorren proposamen hori kultur kutsukoa izango da. Xehetasunak aurrerago aletuko ditugu, baina aurrera genezake musikak eta musikagileek euskararen soinu bandak presentzia nabarmena izango dutela. Xehetasunetara etorrita edo xehetasun gehigarrietara, aretoak hala eskatzen duelako, ezinbestekoa da bertara joan nahi duen guztiak sarrera bat izatea. Eta badazpada lekua hartu eta gero ez joateko tentazioari nolabait aurre egiteko 10 euroko ekarpena egin beharko da.
Ekarpen honek artisten lana eta ekitaldiaren gastuen zati bat ordaintzen lagunduko diku, baina garrantzitsuena egun horretan Bilbao Arena euskaltzaleon bilgune handi bihurtzea izango da. Beraz, sarrera erosi eta gero joaterik ez duenak, eman diezaiola sarrera beste norbaiti. Beste xehetasun bat, sarrerak urriaren 16tik aurrera izango dira eskuragarri pizkundea.eus webgunean. Handia da gure historia garaikidean euskaltzaleon bulkadaz egindakoa, baina ekinaldi berri baterako unea da. Euskara lehen lerrora ekarri eta benetako jauzia eragitekoa. Egin dezagun lehen urratsa abenduaren 27an. Bil gaitezen eta piztu dezagun euskaltzaletasuna. Euskarari pizkunde berri bat emateko. Etorkizuna dago jokoan. Euskaltzaleon garaia da.